Gaurko saioa bukatzeko, Gandazegi Eskolako abesbatza dugu. Gaurkoan ikasle eta irakasleak ere kantari ditugu. Kepa Hernandezen kantuekin datoz. Esan aldot gauza bat, eh? Mendeurreneko kanta, hau da Gandazegi 100 urteko eskola, izan da bihotzetik atara zaidan gauza bat. Nik esan behar dut, ni izan nintzela Gandazegin ikaslea, ez? Eta garai hartan, naizta garai gogorrak izan, ni dauzkadan, Gandazegiti dauzkadan oroipenak oso onak dira, eta oso gozoak. Ordu momentu baten jarri nuen nire burua garai hartan, eta hasi nintzen konpostatzen, eta bueno, gero entzungo dozue, ba, atara zana. Eta, bueno, batez ere, eman, eskerrak eman nahi dizkiok, hemen dauzen ume guztiei, eh? Kristolako arrobia dekogu hemen Gandazegin, orduin, txalo bero bat, denuntzat.